Ideia, kolorea, soinua eta ahotsa, beltza zuriaren gainean, ez edozer gauza, ez da edozein modutan ere, baizik eta egileak sortu, xuxurlatu eta arnastu duen horretan. Gorputzaren eta hausnarketaren galbaetik igaro ondoren metatua geratzen dena da, Gotzon Barandiaranek Galbaea izeneko poesia liburu honetako mamia. Gotzon, Galbaea. Bueno, Galbaea da nire memoria emozionalari egindako keinu bat, nire bizipen politiko militante guztiei egindako ezinbesteko ariketa bat, hoiekin egindako ariketa bat. Emozionala da, nik gogoratzen dudalako nola gure amaren eta amamaren baserrian, ama eta amama eta izekoa eta etxeko guztiak, artoa eta garia eta lastoa, alea eta lastoa aletzen, garbitzen hori eta soinu hori, za hori. Eta gero da, nire 50 urte hauei atzera begiratu eta gaur egun naizena izateko zer utzi dudan albo batera, zikina zer izan den, zer baztertu dudan, eta alea zer den, gaur egun aldean zer daramadan, horixe da, Galbaea ariketa hori. Eta orduan kontzeptu bezala oso baliagarria zitzaidan, eta niri beinola, nire orduko lehen editorea Gorka Arresek esan zian, poema liburua kontzeptu baten gainean eraikitzea errestu egiten diola idazleari eta errestu egiten diola irakurleari ere non sartzen den jakitea, poema solten bilduma bat egitea baino. Eta arek balio izan zidan, eta hau, egia esan, kontzeptu horri tiraka erraz egin dut. Galbaea esan dugu eta esaten zabiltz, Gotzon, azkanien metafora handi bat dabe bai, zer bereiztuko dugu, zerekin geratuko garan eta bar, poesia, poema liburu bat behar zan Galbaea egiteko, forma poemena da, hirugarren poema liburua zuretzat. Bueno, zuk egin dezakezu zure sortzea bideratu genero jakin batera, formato jakin batera, nahi baldin moduzu antzerkira bakarrik, egin dezakezu novelara bakarrik, ipuinetara bakarrik. Ni gehiago naiz zer kontatu nahi dudan, zer partekatu nahi dudan, hori lehenengo erabaki eta gero erabakitzea zein den genero formatorik egokiena eta probak egin, eta nik hau, nahiko arin jakin nuen poesia izan behar zela, oso harik eta zintzoa egin behar nuelako, neure buruarekiko eta nire belaunaldikoekiko. Eta orduan poesiak eskatzen dit oso sakon egitea barrura, eta hitzarekin hartu eman eta talka eta gatazka eta eztabaida handia eukitzea. Azkenean Galbaea lan hori emozionala hain politikoa izan da, nuen ikusten biderik narratiban bitartez egiteko. Ez nuen argi bide hori, baina bai ostera poesiarena eta gero adizkidetu beharra nuen hitzarekin ere. Adizkidetu esan nahi dut gaur egun kontrola galdu dugu hitzarena, hitzak ja ez dira askotan gureak, eta ni euskaldunei buruz ari naizelarik are gehiago, ezta? Nor garen, zer egin dugun, zein den gure etorkizuna, hori ari dira beste batzuk erabakitzen, nahi dute beste batzuk erabaki, eta hitzaren bitartez asko. Orduan nahi nuen kontrol hori berreskuratu, nik, eta proposamena da guk kontrol hori berreskuratu behar dugula, eta euskaldunok Geuretik kontatu. Esaten dana eta zer garrantzitsua den. Bai, uste dut aspaldi ari garela gu diskurso horrekin, baina gero praktikara eraman behar da, hori da zailena. Eskarmentua Gotzon, azken urtietan hori izan da zure lana, eta kulturgintzan inguratuta ez dauz,
Baten bat batuko zaigu bituzu bat gairi buruz hitz egingo dugun, poema liburua aitzakizat hartuta, baten bat batuko zaigu, Arrakalak aipatu dugu, 2004ko poema liburua, Katamalo etorrezan gero, Katamaloren musika ikuskizunarekin asko gozatu genuen, askok eta askok, izango du, musika ikuskizuna prestatzen zabiltz oneri buruz bebai, eta hitz egingo dugu horri buruz, baina, bueno, ze lujo, ze lagun gonbidatu zuen, artefaktura. Bueno, bide laguna gara aspalditik, lagunak batez ere beste gauza guztien gainetik, baina uste dute kulturgintza bizitzeko modu oso antzekoa daukagula biok, oso barrutik, oso zintzo bizitzeko sorkuntza lana eta musika eta literatura eta sinema eta beste arte guztiak disfrutatzen ditugu uste dut oso modu bihotzekoa esango nuke nik, ez? Eta gordina ere, tripetatik asko uste dut bizi dugula, gure gorputzean nabaritzen dugula ezin egona askotan daukaguna kulturarekiko eta musikarekiko eta oroa sorkuntzarekiko eta nik liburu argitaratu eta lehenengo iruzkin importantenetarikoa berak egin zidan, bere iritzia oso importantea da niretzat. Eta horregatik gonbidatu dut, eta gero Kan hor da, ez dugu esan. Gorka Urbizu. Gorka Urbizu dator. Bego Arteaga Artetxe gure ama, 1954an jaio zen Areatzan. Bego Areatzakoa, 5 neba arrebetatik azkena, bere neba bikiarekin batera, gerra oste bete-beteko diktadurapean. Galbarea zabaldu, gotzon, eta bizizara semetxue, bizizara zuri eskerrak ama, zezkaintza ederra. Bai, hori izan nik bi egun egin ezkero amarekin hitz egin barik, deitzen nion bakoitzean hori esaten zidan, ez? Eta erantzuna, inoiz nion esan, hauz, erantzun hori, baina beti pentsatu izan dut. Eta Galbaea zenez denez kontzeptua, zerekin geratu, zer baztertu, zer den benetan alea, gero emango duena fruitu bat, gero emango dizuna jatekoa, Leire López Ziluaga editorearekin hitz egin da, nik esan nion, ama sartu nahi dute hemen, zer deritzozu, eta Leirek erantzun zidan, edo orain sartu, edo bestela egin beharko zenuke liburu bat osorik berari buruz, baina orain zentzua dauka ariketa hori egin duzulako, ez? Atzera begirako bat, aurrera nondik jo jakiteko, eta hori turburua ama da. Oinarria, segurazki ama da, konturetuko gara danak momenturen baten, badau amaren eriotza. Eta badau liburu zuen zier hori. Ezkerrona, maitasun hori, maitasuna deitzen diozuna, maitasunezko liburu bat dala lekuren baten irakurri dudalako, enuk esango horren beste, baina bai, karo, zer da maitasuna? Maitasuna ere Galbaetik pasatu behar dugu. Bai, eta nik ulertu dut amari eta amamari esker, haiek emandako maitasunari esker, aitarena ere bai, edo aititerena ere bai, baina batez ere maitasunaren ikur bezala ama daukat nik. Maitasuna ez bi personen artekoa bakarrik, ez ama batek seme batekikoa, seme batek ama batekikoa, mundua ulertzeko, ezinbesteko iparrorratz bezala, ulertu dut amaren maitasuna hori daukadala. Maitasuna hortik sortu zain maitasuna nire hizkuntzarekiko, nire kulturarekiko, nire herrikidekiko, hortik sortu zait herri ikuspegi bat, hortik sortu zait lurrarekiko ikuspegi bat, gure ama baserritarra zelako, eta nire amaren bizitzeko gasolina eta motorra maitasuna zan, ez? Bizitza oso eman zuen zaintzen ingurukoak, oso umetatik, bere gurasoak zaindu zituen, bere familia zaindu zuen, gu zaindu gintuen, beretzako oso denbora gutxi hartu zuen, baina bera pozik bizi zen hein handi batean, eta nik ulertu dut maitasunagatik zela, ez? Orduan, hori da jarrera politiko bat, azkenean. Hartzen baldin baduzu horrela, ez? Agian nire amak ez zuen teorizatu horri buruz. Zalantza barik? Baina nik egin dut,
eta oso jarrera politiko importantea dela iruditzen zait gaur egun, ez? Ze bestela arrazoi daukazu ikusita munduaren panorama, ez? Zein den etsigarria da, ezta? Baina era berean dena dugu irabazteko, dena dugu aldatzeko. Ezin duzu aldatu ezer erresuminetik, mendekutik, espada maitasunetik, ez? Ze ariketa izan da, Gotzon, ariketa pertsonal? Esaten gabiltzen hemen badagoelako min bat kontatzen diguzuna zeuk gainera, amaren falta hori, amaren heriotza, geure buruari behitu, adin bat daukagu, gertaera batzuk bizi izan ditugu. Inflexio puntu bet, esaten gabiltzena, segurazki guk pertsonalki belaunkide izan da konpartitzen duguna, baina, bueno, herrian bebai eta inguruan bebai, sentitzen dugu danok inflexio puntu baten gauzela, bide gurutze horretan, ze ariketa izan da, idazle moduen? Bai, araztea testu bat, garbitzea testu bat, zuk buruan zenuenetik idatzi duzunerainoko bide horretan oso zaila da. Nik uste dut urteak ematen dituzula eta igual ez duzula inoiz lortzen hori, ez? Zuk sentitzen dituzu gauzakera batera, pentsatzen dituzu gauzakera batera, baina idazten hasten zarenean eta hitzak bata bestearen atzetik jartzen hasten zarenean, konturatzen zara, etzela bide aldatu dela zerbait gertatu da hor, ez? Zuk ez duzuna kontrolatzen, benetan, ez? Momentuan idazten hasten zarenean, badatorkizu beste hitz batzuk, beste ordena bat, beste sentsazio bat, beste emozio bat, beste oroitzapen bat, eta ez duzu, ostia, hau ez da nik aurretik pentsatuan eukana, eta hori niretzat zoragarria da, ez? Egiten jarraitzeko aitzakia delako, baina era berean iruditzen zait, lortzea hurbiltzea horretara magia dela, ez? Magikoa dela hori, eta momentu batzuetan, testu batzuetan, sentitzen duzu hori, lortu duzula hori, ez? Eta horrek asko asetzen du, ez? Pakea ematen dizu, lortzen duzunean, pake bat ematen dizu, ez? Didazten hasten zeranean, segurazki zenbat harimutur zabaltzen dien? Izugarri. Izugarri, eta gero nik uste zu mundua nola ikusten duzun, eta nola ulertzen duzun, nik uste guri asko irakatsi digutela, gure aurreko belaunalditako batzuek, ariak lotzen, ez? Naizta guk errezitatzen genuen poema batean, ez? Sarrik esaten zuen ez dagoela aririk, nik gero eta ari gehiago ikusten ditut, ez? Sare bat ikusten dut, amaraun bat ikusten dut orduan. Nola egiten duzu, dena konektatuta dagoen horri zentzu bat emateko, horretan dago hain zuzen ere, konexio horretan dago. Kontua da, nola lortzen duzun, hizkuntzaren bitartez hori adieraztea, ez? Oso zaila da, eta era berean, lehen esan dudan bezala, hori da jarraitzera bultzatzen zaituen hori, ez? Hasiko naiz idazten, sentitzen eta pentsatzen dudan hori, aurrez usten nuenetik oso urruti joango dena. Nora, ez dakit, baina hori da nik uste sorkuntzaren gakoetako bat, ez? Ez da diktaketa bat. Aurkeztu nahi dizuedan liburuak Salman Rushdie egilea du eta Kutsillo, gaztelaniaz, izenburua. 2022ko abuztuan eraso bat jasan zuen eta zastakada pilo baten ondorioz hiltzear geratu zen. Nola bere ganatuko zuen gertatuko bere bizitza, gaizondoa, gure gizarteak eta mundu garaikidea ulertzeko eta azaltzeko han hemenka ari dira bere oroimena eta hausnarketak. Beti maipemin eta lanaren alde baikor eta laikoa. Niri irakurtzean begirune handia eragin dit eta oso hurbil gizaki bat sentitu dut.
Poema liburua, gainere, irakurten hasiko gara, eta poemak zenbaki barik datoz, izenburu barik datoz, bata bestin atzetik, kontakizun luze hori, ezta? Apurtxu bete esan duzuna bai, fragmentazio honen aurrien osotasun bat bilatze aldera edo, egitura hau? Era bat, nik hasiera batean egin nahi nuen poema bakarra, Kae Tempest batek egin zezaken bezala, hori zen nire asmoa eta horrela adierazi nion Leireri, baina nik oraingoz ez daukat gaitasuna hori egiteko, edo behintzat hemen ez dut lortu. Eta Leire López Ziluaga eta Itziar Ugarte editorei esker lortu dugu jarraikortasun bat, ari bat egotea bata bestearen atzetik, baina poemak solte irakurrita ere bai. Bai. Hori da lortu duguna. Eta lortu dugu Leirek eta Itziarrek egindako galbae lanari esker ere bai, ez? Beraiek gauza asko kentzeko aholkatu zidaten, eta nik esango nuke 1989an onartu ditu dela beraien iradokizunak, eta euren lanari esker lortu dugula kontakizun bakar bat izatea poema liburu hau. Nahi duenak edozein lekutan zabaldu eta irakur dezake poema bat, baina nik uste hasieratik amaierara irakurtzeak zentzu bat ematen diola irakurketari, naiz eta pausatu egin dezakezun. Gaur poema bat irakurri, bihar beste bat, etzi beste bat, handik 3 egunetara beste bat, baina loturak uste dut antzematen direla, errepikatzen direlako esaldi batzuk, hitz batzuk, ideia batzuk errepikatzen dira, liburu guztian zehar, testu guztian zehar. Nuen gogo hori irudikatzeko bizitza ez direla departamentu estankoak, ez? Elkarri bizkarra eman da daudenak baizik eta dena dagoela lotua, eta horrela, niri horrela mundua horrela ulertzeak asko laguntzen dit. Isildutakoak errepikatu, behin da berriz, ez gara dena hasteko nahikoa biziko, beste idei interesgarri bat. Esaten gabiltzena Gotzon, abiatuko zara zeuretik, baina danok sartuko gaituzu bebai. Azkenien onelako esaldiak irakurrita, guzti klik bat egiten digulako, segurazki bizi izan dugulako, edo bat emate kontatu digu, edo hemen egonda, idatzi esateko, esan zute ederra da hori bebai, idatzi dut ziozer esateko. Bai, hori hasieratik neukan argi. Eta gero, konturatu nintzen momentu batean, gure belaunaldikook bizi izan genuela, Euskal Herriaren historian, eta baditugu mende batzuk, garai importantenetariko bat. Guk egokitu zitzaigun bizitzea, ez? Oso garai bortitza, jende pila bat geratu da bidean, eta, hostia, nik esan nuen, ez da orrialde bat pasa eta listo, Sufrimentu pila bat, heriotza pila bat, hostia, eta izan dira 40 urte, 50 urte, eta guri tokatu zitzaigun hori bizitzea, orain, ezin dut idatzi hori bizi izan ez banu bezala, ez? Eta gainera ez dut nahi inork niri esatea nola kontatu behar dudan garaiura. Nik nahi dut nik kontatu nire hitzez. Hitzen esan nahi berreskuratu, esan didazu lehen. Hitzen esan nahi berreskuratu, baina batez ere esatea izu, nik uste dut ez dudala inoiz ahaztuko zer gertatu zen. Baina horrek ez du esan nahi deskribatu behar dudanik garaiura zuk nahi duzun bezala. Utzidazu nik nire hitzez kontatzen, zen nik nire bizipenak eduki ditut. Baina zer da iragana? Zer da iraultza? Zer da maitasun esan duguna? Oso ezberdin ikusten dugulako, eta momentu baten ariketa egiten zuen, bai. Orain, ulertzen duguna maitasun moduen, lehen ezken nuen ulertzen holan bez. Ez. Askatasuna horre berbandizek. Bai. Nik uste dut horren kontrola berreskuratu behar dugula lehen esan dudan bezala, eta horri buruz hitz egin behar dugula ere, ez da lehen orduan askatasuna nola ulertzen genuen eta orain nola ulertzen dugun, hori gaur egun gure oraingo testu inguruan ezberdina da, baina hitzaren jatorrizko esanahia ez. Ez da aldatu, ez? Gertatzen dena da orain beste batzuk erabiltzen dutena, eta nire ustez oso urruti berez hitz horiek duten esanahietik, ez? Eta nik hitz horiek nahi ditut berreskuratu bere horretan, eta aipatu poemetan bere horretan, denon onerako direla uste dudalako.
eta orain beste batzuk ari direlako erabiltzen ez denen onerako. Eta hori borroka handia da, ze nik zilegitasun daukat horretarako, nik daukat nik bizi izandakotik kontatzea hori, eta nire hitzekin, eta igual hitz berri batzuk sortzea beharrezkoa da horretarako, baina nahi dut hitz egin askatasunari buruz, nahi dut justiziari buruz hitz egin, horrelako kontzeptu unibersalei buruz nahi dut hitz egin. La poética del espacio. Honek ja bizitza erdi daramat liburu honekin, eta honek beti ematen dit aukera amets egiteko, lekuek beti bigarren eta hirugarren esanahi bat ere eukidezaketelako, esanahi poetikoa. Gandiagaren elorri, mendiaren irakurketa zoragarri badago, irakurketa espirituala, eta naturatik oso gertu egindako poesia da. Asko daude. Txikitan aipatu aldira txikitako gauzak eta irakurtzen genituenak, hor Nikolas Txiki eta Asteriz eta horrekin flipatzen genuen. Nik genekien marrazten eta enuen Asterizen moduko ezer egingo. Beraz, gurera etorrita esango nuke behar bada dala Joseba Sarronandiaren narrazioak. Hor ikusi genuelako euskeraz ere egin zitekela literatura moderno eta literatura ikusgarri bat. Literatura tripak mugitzen dituen literatura bat, beste mundu batzuetara garamatzan literatura bat. Mugarrako arkaitzaren barrenean, iratze gorrituz estaliriko mendi magalean, arroka bat datza, eta arrokaren gainean etxaburuko dorrea. Dorretxetik hurbil, adats oraileko andere bat dabil, Ginebra, zeta urdinezko saiarekin eta bere zaldi zuriaren gainean, aruntz eta onuntzko senderatan. Gotzon eta Gorka Urbizu, ekarri diguzu, artefaktura. Ze ondo, ze plazer guretzat, Gorka. Plazeran diria. Konpartitzen laguntasunaz gain, esan duguna, azkanien ikuskera oso bat eta kulturari dagokion eta euskalduntasunari dagokion ikuskera oso bat. Bai, eta, gu poesiak batu gintuen, azkenean, eta orain dela ez dakizen bat urte, eta guk asko hitz egin dugu sorkuntzari buruz, ez? Zer den sortzea, norentza sortzen duzun, zer esateko, ze funtzio daukan, norberari ze ekarpen egiten dion, persona bezala, baina gero komunidadeari eta zure herriari, eta liburua irakurri zuen, eta egin zidan lehenengo iruzkinak lasaitu ninduen, ja, esaterako. Neukan pretensio handirik, ez, baina banuen sentipen bat enekiena oso ondo ahoskatzen, izendatzen. Eta, adibidez, Gorkak egin zidan iruzkin bat, gero Ima Ubedak ere egin zidan antzeko iruzkin bat, eta Oier Gilanek ere antzeko bat, eta beste batzuk ere asko lasaitu ninduen horrek. Irakurle zutxue, Gorka? Zutxu ez nik esango, baina gustoko dut irakurtzea. Eta zein izen zen, atrebentzia espadan, iritzia liburuari buruz? Ez dakit nik, oso sensazio gozoa ez dut esango, ze liburuan aipatzen dira gauza asko, eta badago belaunaldiak lotutako zerbait ere bai, ez uzten dizuna hor ere bai, beti bezala kezka asko eta zer pentsatua, ez? Baina bai, iruditzen zait, esan nion lehenengo biziko gauza, esan, netzako da, asko batik idatzi duzun libururik onena, ez? Eta uste dut gainera, ja adin bat badaukagun hori gertatzen zaiguna dela ere bai, ez dela, orain ematen duzun liburua da, baina ona iristeko behar izan duzu, ez, aurreko ibilbide osoa eta sensazio hori utzi zidan, ez. Badira errepikatzen diren esaldiak ere bai, eta bar, baina uste dut hemen, ondo laburbiltzen dela, ez dakit, pixka Gotzonen ikuskera kultural, sozial eta politiko hori, ez. Eta oso sakonen handiko liburua iruditzen zai gainera. Gauza bera esan dezakegu, esate baterako? Zeure diskoari buruz. Pasatutakoa zarelako, Gorka, zaude segurazki, ja zeure izenarekin, zeure proiektu bat defendatzen, eta esango dugu, Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo, izango zara
sortzaile aldetik, Gotzon ikusgarritasun gehien daukan sortzaileetako bat izango da zalantzabarik Gorka bai, eta egiten duzuna, beti esaten duguna, hau ez da magia, egiten duzunak bide laburra izan dezake edo bide luzeagoa, eta zure kasuen bada, bueno, badakizu iristen edo iristen zara, eta hori erabiltzen zube bai, Gorka apurtxu bete zeure artea eta zeure barrukoa zabaltzeko. Bueno, gauza handia da hori, ez, lortze duzunean, hainbeste eman ondoren, ez, zerbait bueltak jasotzen duzunean, ez, ni beti pentsatu izan dut hori sorkuntza dela norabide bikoitzeko errepide bat, eta orduan ni privilegiatua sentitzen naiz, bat trukean gehienetan zerbait jasotzen duzulako, ez? Eta gaina ezinbestikoa da hori, niretzako beti esaten izan dut, baina entzuleak edo irakurleak bukatzen du obra, eta hori hola da, ez? Eta jakitea bestaldean norbait badagoela, gauza handia da, eta batzutan, bueno, ez dakite ahaztu egiten zaigu, ez? Eta norberak beretik idatzi behar du, eta bere jakimina asetzeko, eta bere galderei erantzuteko, edo galderak berriak sortzeko, baina, bueno, Arkaizkano guzteko esan zuela, ez hori, ez ditugu idazleak behar, irakurleak behar ditugu, ez? Mauxa, azkenean irakurleak behar ditugu, bai, entzuleak. Oriotarra, irakurzalea eta musikazalea baita, horrelaxe definituko nuken ere burua. Europako urek eta baita ere Euskal Herrikoek, nire lanean saiatu bai naiz Euskal tradizioa aurrera ekartzen. Mundua borondate eta nahimen gisa, Schopenhauerrena. Jose Azurmendiren pentsamenduaren historia Euskal Herrian. Irene Vallejoren Infinituai batean. Saiakera eta formatu laburreko testuak. Tik-tak, gauza patxadas. Musika, kronologikoki, baina prioridade aldetik gaur egun filosofia. Sokrates, hizketa gaia izango genuke nahi bezain beste eta bankete hona ere bai seguru. Eta purtsuet, Gotzon lehen esan duguna be bai, hasiera horretan, maitasun bat, etxe bat, toki bat, kolore bat. Deskribatzeko era ezberdinak dauz, baina bilaketaren emaitza da be bai datorrena, eta bilaketa hori, beti ere ezberdinak, eugarrelako ezberdinak, esaten gabiltzena, beste leku baten gauz. Bai, eta adibidez, Gorkaren diskoari referentzia eginez, zuk gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, hori horrelako esaldi bat, edo eguzkiak itzali ditu gainerako argiak, hori da etengabeko bilaketa bat. Segurazki, idazten hasi aurretik, sortzen ez zaizuna. Edo irakurri gabe beste zerbait, sortzen ez zaizuna, ez? Orduan, gu oso irakurleak gara, idazle sortzaileak gara, letrak idazten ditu, melodiak idazten ditu, baina lehenengo entzun egiten du, nik irakurri egiten du, nik entzun egiten dut. Nik uste du sorkuntzaren bilaketa hori hasten dela entzute hartzaile izatetik, hasten da, ez? Eta borobiltzen du, ez? Horretan arrazoi duzu, gero borobiltzen dizu irakurleak. Naiz eta gero gure kasuan adibez idaz dezakezun liburua eta irakurleren inolako iritzirik ez jaso, hori gertatzen da, ez da musikan bezala. Musikan zu jotzen duzu eta jentearen erreakzioa ikusten duzu. Liburu bat idaz dezakezu euskeraz, eta igual ez dizu inork ezer musikare bai, horren txertan, konsumo azkarrerako zerbait ere biakatu da, zein batean, eta nik uste... Baina zuek badaukazue publiko bat, zuzeneko batean. Guk egin behar duguna da errezitaldi bat egin, edo prestatu poema musikarekin, ia jenteari zerbaitetarako balio dion zuk egin duzun horrek, ez? Bestela zertarako argitaratu, ez? Bilaketa hori hasten da nik uste lehenengo eta bat hartzetik, gero sortu egiten duzu. Erreakzio bat da ere bai. Erreakzio bat. Eta gero zuk ze behar izan daukazu. Intimitatean egiten den ariketa bat bai, nik eskertzen dudana irakurle moduen, dinot, intimitatean egiten dudan ariketa bata, eta gero kolektiboan egiten duten beste ariketa bata, orain datorrena, katamalo esan eta bizoke holtza gainean irudikatzen zaituztegu orain urte batzuk, barriro be ideia hori da. Gotzon, inguratuko zara, musikari ez, eta musika emankizun bat, dakar liburuak. Bai,
Liburua aurkeztu dugu formato batean baino gehiagotan, beste idazle batzuekin, Itxaro Bordarekin eta Arkaitzkan horekin egin ditugu. Batak bestearen poemak irakurri, batak bestearen poemak iruzkindu, elkarrizketak sortu, baina gune leku txikietan, batez ere liburu denda txikietan, beraiei ere eskerrona adierazteko eta gero beste bada emanaldia egitea musikarirekin, beste 5 musikarirekin, Katamaloren esperientziatik, noski, oraindik ematen digulako, Katamalok. Oraindik etortzen zaizkigulako saleak, ea noiz itzuliko garen, ea ez dugun berriro zerbait egingo, oraindik entzuten dutela esateko, orduan, kao. Ederra diez, Katamalon kantuko oso ederra diez. Hartzen du beste letra hoiek, hartzen dute beste gorputz bat, beste izaera bat, esaten gabiltzen da, beste bide bata, eta ikasten dune kantu baten bitartez, ez da aztuten. Hori da kantuaren magia be bai, ez da? Poema eder bat musikatu dezakezu, letra eder bat, eta hor geratzen da. Poesia berez ez, hola sortu zela, uste dut ez. Funtzio horrekin ez. Bai, nik hor, badakit, eta zuke askotan aipatzen zenidan ez. Bestela batzutan poemak erori egiten direla eta galdu eta diluitu egiten direla ez, denboran zehar eta bar, eta aldiz kantuekin ematen diozula olako gorputzkera bat eta ezurdura bat eta denboran iraun egiten duela. Eta posible da, baina nire ustez poema berez bada zerbait eta kantua da beste zerbait eta batzutan uste dut kantuak, informazio gehiago ematen dizula eta norberaren irakurketa pervertitu egiten duela pixka bat. Orduan, ondo dago, baina nik ez dut, desde luego, Katamaloren kantuak ez dituen sortu denboran irauteko edo ez, da poemak niri zer eragiten zidan eta horri erantzun musikal bat ematea edo lako zerbait, ez? Ageibe beste zerbait, ez da dira izan bakarrik letra eta gehi musika, ez? Beste emaitza artistiko bat, ez? Hori da bilatzen duzuna, batzutan lortzen duzu eta beste batzutan ez? 3 ezkontza estrategiko egin zituela esan zidan, denak kot basken, eta beste horren beste banantzeren edo alarguntzeren ondorioz egin ahal izan duela bizimodua, pairatu ahal izan dituela euskaldunak. Haien aurka ikasi du pentsatzen, eta horrela bihurtu zaigu andrazko bat, Lorea Gernika. Askotan esatezu gainera, Gorka hitz egin dugu ni buruz, gauze bata poema bat hartu eta kantu bat egin hortik, edo noski zeuk kantu bat, eta zeure letra egin, eta ezberdinak direlako pausuak, ezberdina delako guztia bebai, eta apurtxu bat esaten gabiltzena, bestelako kode batzuk dituzte, horra itxi galdera, literatura programa baten, kantugilea idazlea da, iruditzen zairalako baietz, gero zeuek pisuak kendu arren. Kantugilea musikaria idazlea da? Ne ustez ez, azkenean da katalogatzeko zera bat eta igual ez du zertarako balio, Kantugilea da kantuak egite dituena eta letra gintza da gauza bat eta poema gintza eta literatura da beste zerbait. Argi dago, nire ustez, hauela esparru batzuk, komunak, direnak eta elkarrukitzen dabiltza, ez? Badagolako elkar gune batzuk badaude, noski. Baina, artearen baita nik uste bakoitzak badituela hori izandakoa bere kodeak, ez? Eta nik sorkuntzaren aldetik esango dizut oso zeharo ezberdina dela, norberetik, utxetik hasten duzun kantu bat egitea, ala, Gotzonen poema bat musikatzea, ez daka zer ikusirik, eta niretzako bada justo kasei kontrako bidea. Nik berrirekin adibidez, edo nire ibilbide osoan zehar beti abiatu izan naiz musikatik. Eta musikak edo akorde segida batek zer erasaten dian, horrek markatzen du letra zeri buruzko izango den, eta misterio hori dago oso azaltzen oso zaila dena, eta sekulaz duguna asmatuko, eta bejon digula, hola izan da dira, hori da, ez dakit, sorkuntzaren misteriotako bat, eta horregatik jarraitzen dugu ez bilaketa horretan hori hola da. Aldiz, enkargu zeindako kantu eta nizerak iban mina, hau edo ez, jaso letra eta musika egin. Eta, hostia, batzutan igual hor, 5 minututan eginda zeneukan kantua, ez? Eta aldiz, inposatutako edo jasotako zerbait zenuen eta horri erantzun bat emateko grinetik edo sortzen da, ez? Orduan, hor bada,
nire ustez bi mundu ezberdin dira. Bai. Amaituko da inoiz, bilaketa? Nik espero dut ezetz. Bestela beste zerbait egiten hasiko gara, ezta? Baina uste dut Gorkako hain esan duen bezala, ez jakitea nora iritsi zaitezken hori da zirraragarriena. Ez jakitea zuk zer idatzi dezakezun, zuk zer kantatu dezakezun, ze melodia sortu dezakezun, ze erritmorekin moztu dezakezun, ez? Poemaren ebakera nolakoa izango den. Ez jakitea niretzat hori da pizgarriena. Hortan oso ezberdina gara. Niretzat, nik ez du jakin nahi. Diskoekin eta liburuekin, ez, hitz egiten hasten garenean, Gotzone beti kontzeptua dauka oso argi, eta niri inbidia ematen di, baina nik inkapasa naiz hori egiteko, ez? Eta nik adibidez nire diskoari buruz, hasiera bati buruz egindako hausnarketa guztiak gehiena dira posteriori. Ondoren, ez, diskoa entzunda eta mamurtuta eta handik urte erdira esan, ostia, hau da erreakzio bat, ba ez dakit, ez? Mundua dena gerotuta gabitz, dena presaka gabitz, dena nahi dugu ja eta ez eta hau da horren kontra sortu den zerbait, ez? Sortu den zerbait, baina igual modu inkontziente batean, ez? Eta hori gustatzen zaite hor daukagu talka hori, ez? Ni normalean hori teorizazioak ekartzen ditut ondoren, ez? Eta hasieran nahiko librea naiz sortzeko, ez? Bueno, Euskal Rock erradikalaren notak entzungo dituzu eleberria irakurtzen duzun bitartean, 80ko hamarkadan baitago kokatua. Eta Josu eta Mikel Gazteak Ilotzak izeneko taldeko kideak dira protagonistak musikarekin batera. Baita garai hartako gertaera sozial, politiko eta kulturalak ere. Abentura eta bizitzari buruzko gogoeta uztartzen dituen kontakizun honek lehen mundu gerrako azken egunak ditu testu inguru. Hilzorian dagoen gizon bat erreskatatuko du Rasputin piratak, nor eta gerora kultuzko pertsonaia bilakatu den Maltese Marinel Alderraia. Euskal Herrian harria aipatu eta Iñaki Perurenaren izena etorriko zaigu lehenik burura. Baina harri jasotzaileak baditu horretaz gain 11 zeregin eta ofizio. Eta horrela jaso ditu erbitik liburu honetan Iñakik berak esandakoak zein lagunek azaldutakoak. Galbaea liburuarekin elkarrizketa bat sortu nahi izan dut, batez ere nire belaunaldi kideekin, bai euskarazko kulturgintzan ari direnekin, bai bestelakoekin ere. Guri oso urte bortitzak bizitzea tokatu zitzaigun, borroka armatuaren sasoi bat bizi izan genuen, eta gaur egun garen hau, garai horretatik, horrek ze garrantzi daukan, ze eragin izan duen, horri buruz hausnartu nahi nuke, hitza eta bizitza errimatzea helburu eta maitasunetik, uste baitut guk kontatzen ez baldin badugu, guk gure hitzekin kontatzen ez baldin badugu, beste batzuk kontatuko dutela eta beste batzuek kontatzen baldin badute ez dela gure historia izango.